Kaixo, Hugo Maior naiz, ikarbasque ikerlaria eta zik biogunen egiten dut lan. Guari gara ikertzen neuronen funtzioa nola erregulatu egiten den. Orduan, ari garena begiratzen da prozesu bat oinarrizkoa zelularen funtzioarentzat, izena duna ubikuitinazioa. Ari garen erabiltzen modelo bezala askoz errazagoa delako eta aukera asko ematen dizkigulako genetikoki da frutaren eulitxoa. Oso neurona antzekoa dira, berez molekulak osatzen dituztenak haien neuronak edo gureak oso berdina dira. Horregatik balio digu lan egitea euliekin ulertzeko sistema nervioso nola garatzen den eta nola funtzionatzen duen. Gaixotasun neurodegeneratiboetan, Alzheimer edo Parkinson kasua, ubikuitina badaukala zerikusi oso handia. Gertatzen dena da, kausistika hori oraindikan ez dagoela lotuta zehazki zein da prozesu molekularra, oso gutxi jakiten delako oraindikan ubikuitina neuronetan berez duen oinarrizko funtzioaz. Orduan guari gara bere oso oinarrizko ikerkuntza egiten ulertzeko ze prozesutan dagoen sartuta edo, eta kaso egun batean horrela ulertu ahal izango dugu zergaitik gaixotasun horiek daukaten erlazioa eta nola garatzen diren eta ea posible den zerbait egin. Atzerrira joan izan ez banintz, ez nintzeke hemen egongo hori oso argi dakat. Beste edozein gazte bezala, nire bizitza aurrera zijoan, gauza ezberdinekin, baina ez neguen nire burua ikusten ikerlari talde buru batean egon nintzela. Atzerrira joan nintzen Erasmus batekin eta hor hasi nintzen ikasten proteinen funtzioa, eta handikan pentsatzen nuen akaso bueltatuko nintzela, baina koinzidentziz bertatu zen aukera doktorautza egitera Cambridgera joateko, eta bertan talde batean sartu nintzen proteinekin lan egiten oso emaitz onak atera ziren egindako lanarekin eta horrek eman zidan aukera gero nire proiektu propioa garatzeko. Prestigioko lekuetan lan egin izandagatik eta emaitz onak izandagatik aukera asko eman da Euskal Herrira bueltatzeko. Zentzu batean, zientzialari bat beste profesional bat da, egin behar ditu bere orduak, beste jendearekin erlazionatzen da egunean zehar. Baina bai da egia, gure lana gure buru barnean askotan ari garela garatzen, orduan ez da karrik lan orduak, da lan bat egun osoa da kaguna martxan burua pensatzen. Bestalde batetik beharrezkoa bai da kuriosidadea gure lanbidean. Topatzeko erantzunak jarraitzen ditugun galderei nahitaezkoa da kuriosidade hori. Ni atzerrian egon naizenean, naiz eta bertako ez izan, etxean izango banintz bezala sentitu naiz. Orduan hori da zerbait nahiko nukela ekarri kanpotik Euskal Herrira. Lan aurrera ateratzeko behar dugu publikatu, behar dugu erantzun galdera batzu beste inor galdera horiek topatu baino lehenago. Badauka alde txar bat dela oso kompetitiboa delako batzuetan ateratzen duela jendearen gauza txarrenak.